buruak Donostiako udaletxe zaharrean beste herritar gehiago ere bertan zirela, Gipuzkoako eta aldiberean Euskal Herri guztiako independentzia aldarrikatuko dute. Gertakizun hau 1785-ko maiatzaren 10-ean izango da. Bildu gara, herrialdeko eta hiriko agintaria, Frantziako konbentzioko armadako agintariekin batera, herrialdearen eta bide batez, Euskal Herri osorako balioko duen aldarrikapen bat egiteko. Zuen herria, erresuma zapaltzaile eta absolutista baten menpean egonda urte askoan. Orain, askatasunean eta justizian bizitzeko eskubidea duzue. Elkarrekin, askatasunean bizitzeko aukera duzue. Horregatik, gurekin, Frantziako Errepublikarekin, elkartzeko proposamena egin nahi dizuegu. Bai, gu orain urte bat, Getariko batzar nagusian bilduta aukeratu genuen izateko independenteak, eta Espainiako erresuma zapaltzailetik askatu eta 1200 urtetik aurrera bizigin bezala bizitzeko. Bai, konbentzioaren nahia zuei adieraztea da nire helburua, zuek ondo ulertu dezazuen gure proposamena. Gure libertateak aldarrikatzeko elkartu gara hemen. Gure ohitura zaharrekin bizi nahi dugulako eta hiritar libreak izan nahi dugulako. Hori horrela izan dadin zuek laguntzen badiguzue, zuekin elkartzeko presa hori. Gipuzkoa herria Frantziako Errepublikarekin elkartzeko duina da. Zuen liberte, egalite eta fraternite onartzen ditugu. Eta elkarren elkarrenganako errespetuan bizi egiteko. Gueto beginen honea, zuen zapaltzaileak izan diren horiek ugutira botatzeko. Ogain, ego ibaiti behera ies egin badute ere, guk jarraituko dugu horiek guztiak ugutiratu eta erresuma aldatzeko. Badakigu zuen libertateak asko maite dituzuela. Sekula galdu behar ezen dituzten libertateak. Eta horiek berreskuratu ditzazuen nahi dugu. Horrela, libre bizi zaitezte. Nik Jose Vicente Michelena Donostiako alkate naizen honek gonbite egin dizuet ona etortzeko. Bai baitakigu zuen indarrek babestuko gaituzela eta gure etxaiak usatuko dituzuela. Horregatik gaur hemen Donostiako giltzak eskaini nahi dizkizuet. Gora Frantziako konbentzioa! Gora! Gora Euskal Errepublika! Gora! Egun hau horrela amaitu zen. Dena pozpozik dudarik etzelako egongo. Etzen ordea denbora luzean izango. Bake horrek luze iraungo etzuelakoen susmoa gauzeoen. Donostiako alkatea, Michelena jauna, etzen frantzesek egin zezaketena pilo. Egia da, etzela hildakorik izan frantzesa armada Donostian sartzearekin.
ezta ere, ez dutela inorre hartu euren armada sartzera. Baina, gauza garbi etzeudelakoaren txusmoa hortxe zegoen. Izan ere, hemen, Gipuzkoan, askatasunaren aldeko aldarrikapena egiten ari ziren bitartean, Frantziako agintariak eta Espainiako erresumakoak, Basilean hitzarmena sinatuko dute. Non, Espainia, Santo Domingo irla, emango dion Frantziari, Gipuzkoaren truke. Azken finean, frantzesen liberté, legalité eta fraternité, Europako eta Ameriketako herrialde asko ikusian izan zuten bezala, infanteria, zalditeria eta artilleria bihurtuko dira. Iriak bi hilabete dara matza aliatuek zekiaturik. Herritar askok ies egin du iritik. Zurrumurru beldurgarriak ari dira zabaltzen. Izan ere, frantzesek euren izpeeretan atxilotu dituzten aliatuek diotenez, irian zartzen direnean, arrapatzen dituzten iritar guztiak labanez pasatuko omen dituzte. Hiritar askok ies egin badu ere, beste askok ez du nora joanik eta hirian bertan urduri gabiltza. Non dago? Non dago mediku jauna? Bere bilan abi eta ez dut inoz topatzen? Medikua? Norbaitek ikusua aldeu medikua, jaiko baitea, ekartxuen ba, ies egingo kondan horret. Tandartzen datuko du orduan nire zenbetsoa. Lasaitu zaitu. Tez, emagumia, lasaitu. Bendun dago, ez dut duen gaurko gaurkoa, zako eta? Lasai, alpiti burugun nor gartatu zuen zenean. Ez dakit ba, ez dakit ba. Aliatuak ekotzen badira, denok akabatu bat dute. Eta hori, zengo dugu ba? Eta seitu egin dezenten. Badakigu Gasteizen... Zegetako den. Gasteizeko berri badakigu. Han, zibilak ere zuetatu dituzte. Bai, zibilak... Eta baita, haien ondasunak eta ez. Zer ikusiri, gerra honekin, eta ez digute kaltei egingo. Eta berri izango dien, lasai daitezela. Eta orain... Udal, bilkura, deitu. Bai, borruka dezatela frantzesekin. Horiek ere, badute eta emendikan egiteko garaia. Fede gabe malarikatua. Esan bezala, udal osoko bilkura deitzera noa. Horzen, plaza berria. Zato, zandria, zato. Zene haren gana. Bai. Egon gogen haren gana. Bai. Bai.
voy a prisión. Lo remendo hoy. Por no, por qué, por decir.